Teknologiak gure lehiakortasuna eta efizientzia hobetzen laguntzen digu, eta mundu mailan eta nazioartean egon ahal izateko eta saldu ahal izateko garrantzitsua da. Elkartasuna eta lankidetza mailan jorratzea eta lantzea oso positiboa da. Ba, data analytics izatea, ba, tailer batean makina konektatua eta monitorizatua izateak, guri laguntzen digu erabakiak denbora errealean hartzea momentu konkretu batean. Eta gainera horrek eskaintzen diguna da, ba, datuak monitorizatuak izatea, biltzea, almazenatzea eta ondoren datu horiek aztertzea, ba, epe erdi luzera gauzak hobetu eta efizientzia garatzea. Laguntzen digu makinaren osasuna zein den ikusten eta ondorioz arazoak eta matxurak aurreratzen eta nolabait aktuazioak planifikatzen. Eraginkortasuna hobetzea eta ekoizpen emankorragoa lortzea posible da monitorizazioari eta datuen analisiari esker. Intereseko duzu? Laugarren industria iraultzarako prest.